Enrique Gisasola, ongi etorri Japera. Zuei ongi etorri. Zure etxera etorri gara, baina nik egiten dizut ongi etorri hau aztala daukatena. Oi. Bueno, hemen, irakurri beredet, gauza bat, zure Twitterreko profilean agertzen dana, eta jartzen du. Baserritar, artzain, gaztai egile eta hausnarkaria zarela jartzen du. Bai. Bat egiten duzu gaur, galdetzen bali badizu definizio horrekin? Ai, bai, bere garaian nolan jarri nuen, ez perfilean da. Eta, bueno, nola hausnarkari pila kontraesana, hori ez, kontraesan horrekin jokatziaren, bai, ardintzaindari, baina ni ere hausnarkari, ez, ardia bezala, nola hausnarrian egiten duen, ba hori, badauka joera hori, hausnarrerako, ikuso gehiegi esan, bai, gauzei hueltak topatzeko, eta bai, jente asko kexaten zaite. Bueno, baina horregatik, besteak beste horregatik zaude baita ere, ben Txapera gonbidatua, hausnarkari ere bazarelako. Bueno, Sosola baserriko semea, Aizpea Izagirre eta biok bertatik, baserritar, esan genuke, baserritik bizi zaretela biak. Bueno, nondik sortzen da ideia hau, ez da? Baserritikan, ze ez da ohikoena gaur egun. Ez. Eta esaten duzu ez, baserritik biziko gara. Oi, bueno, guruk ere urtetxuak ja honezkero, ez gara atzokoak. Ez, pixkate urte batzu ja pasaduia. Eta, bueno, a ber, historia pixkat luze xamarra da, eta erabakia berez, erabaki ez dut uste hartzen da Nikolan, bat batien, ez, zirkustantziak izaten dira. Eta gure kasuan, nire kasuan lehenengo, gero, bera, gerora, eto gizan basarri honetara, ba, bueno, basarri hau Aitxon Amonak eramate zuten, maizterra ziren, nik ikasketa bukatu berri, eta 80. hamarkada erdi hortan, ba, nik eta testuinguru mugitsu baten. Bai, biologia ikasketak bukatu, girotxo bat, bueno, UE1 baita ere, ikastaroak eta ikuso antolatzen baita ere, baita ere tokatu zitzaidan soldadu euskara joan beharra, eta horren murgildu beste Ibako talde antimilitaristan, da horri ginean borrokan. Testuinguruak jente bat ezagutzen duzu, eta erabakitzen dugu basarria erostea. Hortan, osea, nazpila hortan beste bat gehiago. Ez dakit, giroak ez egin zuen, baina, bueno, azkenean gurasoekin batera erdi basarri erosi genuen. Eta basarri, zan betiko basarri, claro, maizterra izatian, ez da obrarik egin da, orduan zan basarri, hori dela 100 urteko basarri bat, 7-8 behi, 20 ardi, baratza, 20 pixkat egiten zan lehengo bat labezarrean. Etxerako. Bai, eta ari, bueno, eman bizitzen huelta bat, bertan bizi, eta bertatik bizitzeko. Eta postu ere egin nuen, testuinguru hori zan, pixka testuinguru mugitsu bat, ez dakit, venga, dik ausardiaz da giroak, nik uste giroak asko laguntzen dizula, sartzen zan horako mugitu. Euskararen eta kitxon ere bai, ez da? Eta kitxon ere bai, honitzen ikasketa buketak eta gero 2 urte nitsuan euskara dinamizatzaile. Eta danak. Biltzen dira, elkartzen dira, eta girora erabakitzen da erostea, eta bila aingura bada, ez. Baserria, askatasuna da, askatasun maila bat, autonomia bat emateizu gauza askotarako, baina aingura ere bada beste gauza askotarako. Orduan, bueno, biak. Eta, bueno, esan duzu, duela 100 urteko baserri eredu batetik, igaro behar izan zenuten beste eredu batera bertatik bizitzeko, ez da? Eta hor, zer erabaki hartu behar, zuek erabaki batzuk hemen okindegian gaude, eta erabaki batzuk hartu behar dira? Bai, ala behar ez. Lan iteko modu tradizional bat zuten gure Aitxon Amonek. Pentsaizu, nik ibilitan hau, uztarriko behiekin, orduan ez genkan, eta traktoreik ere, eta ez nahiz ari, oin dela 50 urtetaz, hainez, 50 urte eskaz, eta beste basarritan, ja bazean mekanizazio maila bat, gurean ez. Orduan, behintzat, mekanizazio maila bat jarri behar da martxan, ekarri behar ziren makinak, eta
lan egiteko modu erosoago batera jo nuen, bakarrik negolago garai hartan. Eta erabaki nagoen, gazta egiten hastea. Behiak kendu, harriak gehitu, eta gazta egiten hasi nintzen. Eta ogia ere, labe berri baten, ez honetan, beste labe bat egin nuen, eta ana hasi nintzen legal, ogi egiten eta gaztai egiten. Bere markakin, bere registro sanitariokin, hor dauden borroka eta zailtasun guztiekin. Ez du erresa izan behar, ez da? Hori dana martxan jartzea. Oso zaila zen. Eta oso Euskal Herrian eta hegoaldean bintzat, militantzia handia eskatzen du. Hortan. Orduan, agian giro militantearek lagunduta, esaten duzu apostu bat, esaten duzu, bueno, hau gizarte aldatu behar da, ez? Eta, bueno, nire apostua bizitza estilo hau da. Gizartean, nire aletxo bat jartzeko, gizarte hau aldatzeko, ez? Eta, bueno, alaxi izan zen. Erabaki hartu, eta aurrera egin. Gazta, bazenekin gazta egiten, edo orduan ikasi zenuen? Egiten genuen gazta. Pixkat egiten genuen etxerako eta hola, baina, hala ere, ikastaroetan sartu, hartzai gazta elkartean sartu nintzen, ikastaro batzuk egin, hango orientatzaiekin da, aholkulariekin da, bueno, idea batzuk hartu, baina gero denporakin zuk hartu zu eskua, eta zuk eman behar diozu zure tokitxo hori, ez? Eta hor da beraztasuna, hori aniztasun hori, baserri bakoitzen, joera handia dugu, homogenizatzeko gauzak, eta ezin gazta hartu, eta ez duzu alako alderik ikusten zoritxarrez, eta nik uste maila baten txapelketen ajea hori da. Txapelketan puntuazio batzuk ematen dira gaztai honenari parametro batzuen erabera, orduan hartzai askok eta askok irabaztearen joaten dira parametro horietara, eta orduan asko galdu dugu zentzu hortan. Zapore desberdintasuna. Zaporeak, formak, bueno, eta orduan ni saiatu naiz nire ikutua emoten. Ez nahi sali eta ez dut parte hartzen txapelketetan, ez dut argi askorik, basarri txikia da, orduan, ekologikoan gabiltza. Orduan, horrezatu nahi du, terrenuak mugatzen duela guk ekoitzi ahal dezakeguna. Ezin dezakegu saldu nahi genuken beste infinitoki. Muga bat dugu, lur bat dugu, eta horren eraberako hartaldea dugu. Eta hartalde horrek ematen duen aina gazta saldu dezakegu. Hori da, ez gehiago. Ezin da, etengabe, hazkuntza horretan, gurpil horretan sartuta. Oso bat dator hori, gaur egun modan jartzen, nahiko nuke gehiago jartzen, desazkundearen kontzeptu berekin, ez da? Hau da, planetak muga bat du, edo okitzen gara, edo liskarrak eta gatazka datoz, ez da? Eta momentu hortan, erabaki zenuenean, eta gaur egun oraindik ere lagunek eta zer esaten zizuen apostu hori egiten denean, ez da? Ze gaztea, ez dakit 20 piko urte, eta baserritarra izango zara. Askotan, ni kaletar bezala, erdi bezala, baina kaletar gehiago galdetzen. Bai, giro horrek behintzat ez du laguntzen, dinot. Giro urbano horrek, Eibarko giro urbano horrek ez dizu laguntzen olako erabakiak hartzeko garaian. Baina ni oso etxezulo izan. Hau da, txikitatik kaletik ihes egiteko joera bat izan dut. Eta hau da pixkat, ni lortu nuen babes eremu moduko bat. Ikasketan nintzen oso ondo moldatzen, eta, bueno, babes eremu bat, eta izarrek erosaten duen, ez? Eta bere ustakua dan, berak beste bati hartuko, aberria, agutzaroa dela, ez da? Eta agian horrek ere eragingo zuen gerora hartutako erabakietan, ez? Eta momentu honetan, esan dugu, gaztakintza alde batetik, eta okintza. Zer eskaintzen dezuen momentu honetan, hau da? Bai, hori da, gazta egiten dugu, urtean 6 hilabetetan, eta gero udazkenerako ja saldua dugu dana. Horien kaso urte guztiko lana da. Eta, bueno, hori ekologikoa egiten dugu, gure erronka da, aleak jartzen baitugu, alea dena Euskal Herrikoa izatea, eta pasadira 20 urte eta azkenean lortu dugu, Nafarroako eta Arabako nekazariekin tratu bat edo akordio batzuk, eta lortu dugu urtero gure
Euskal Herriko gari izatea eta kalitatezko gari egoki izatez errota bat dugu, eta errotan guk geronek egotzen dugu garia, eta urrengo erronka ze beti. Beti. Beti erronka beharrekin gaude, asmoa dugu, eta hortan gabiltza, azalduko dut, proiektu berri baten gaudela sartzeko asmoa gaude iparraldeko Ble eta Nafarroako azialdeko elkartearekin. Lehengo barietate zaharrak gure daitxuna monenak berreskuratu eta haiekin guztak jasotzeko, ez bakarrik Nafarroan eta Araban, Gipuzkoan ere bai, eta Bizkaian. Kantaurialdeko gari mota hori ia lortzen dugun pixkena berreskuratu eta goi ere beste ikutu bat emotia. 0 kilometroa, 0 alea, ez da? Eta hori errexea da, momentu honetan adibidez, nun aurkitu dezakegu ale hori edo gari mota hori? Ikusi, oin dela 4 urte edo, hasi ginean pentsatu genuen astea, ikertzen, eta jakin genuen Madrilen zegoela hazi hori gordeta hazien bankuan. Itxura batian, gerra ostean, ibilizien pasariz basarri biltzen, gari mota horiek, eta egon dira olako osgailu baten astuta ez dut ia 1 urte. Eta eskatu genien, eta eman zizkiduten eskutakadu batzu, utza, bakoitzetik, 6 barietate zian, bakoitza bere izenakin. Eta oin dela 3 urte hasi gara bikoizten, eskutaka batekin ez dakazu ezer. Eskutaka batekin? Eskuta 200 gramo. Bai. Eta horiekin berrituzu urtezu, 3-4 urtean multiplikatu, biderkatu. Eta gariak ematen du batetik 10 ematen du. Orduan, hasi ginen 200 gramokin 2 kilo lortu genituen, oin dela 2 urte, iaz 2 kilokin 20, eta aurten erronka zen, 20kin 200 kilo. Baina ez erratu zaigu, ustaia desastrosu gertatu zaigula, txingorrak, euriak, eta dena izorratu zaigu. Orduan, bueltatu behar gara, berriro lehen gora. Eta datorren urtean, eta hori bai, aipatu dizut lehenago, iparraldeko laborariekin eta Nafarroako nekazari batzukin batera, gure eskualdeak duen diru funtsa bat eskuratzianeko nuke multiplikazio hori egiteko. Ia lortzen du ematen diguten, bintzat aurkezteko asmoa daukagu proiektua. Bada marka, ez da? Bertako garia Madrildikan ekarri berri izatea, berriro berpizteko. Norbaite behintzat pentsatu zuen, jaso egin behar zela? Bai, segurazki, hori, badazpada, joera ikusten dugu, nekazaritza industrializatzen ari da, barietateak egaltzen ari gara, orduan, guazen biltzera, badazpada. Eta behar bada, hemendik 5 urtetara, edo? 5 urtetara izan leike? Olako txingorrik eta ez bali maia daukagu? Gure asmoa da, datorren urtean, ogia egin. Eta badugu protokolo bat hori froga ditzen dizkio. Horiak egiteko balorazio bat egiten dugu, eta gari bakoitzari bere puntuazioa ematen diogu, eta hola ikusten dugu zintzu diran egokienak, eta zintzu diran igual esan egokiak hori egiteko. Esan beharra dago, hori egiteko gari oso gutxi ekoizten da peninsulan, Frantzia aldean eta Europa aldean gehiago, gehiena kanpotik jartzen da. Bai estatu batuetatik, eta bai Ukraina famatu horretatik, eta jentiak ez daki, baina nesta ikusi joaten garanean kotxean, Andaluzia aldera ikusten guzteko gozaiak, normalean pentsutarako gari hori ez du balio ogitarako. Zer gauza, eta ogia ze garrantzitsua da, ez da? Eguneroko ogia ze balio simbolikoa daukan. Behar bada orain berriro ari zaio behar duen garrantzia ematen? Ez dut uste. Ez dut uste, hori ere esan behar da. Bai, dator garrantzia, baina osasunetik. Zeriakiak hor daude, baina zeriakia bakizu glutena sortzen duen alergia. Ogia egiteko moduari, batez ere, nik uste hegoaldean, Espainian, Frantzian badago kultura bat, iparraldean badago kultura bat, bai gaztagintzan eta bai okintzan. Bietan, hemen baino askoz ere garatuago eta tradizio handiagokoa. Ogia asko sobe egiten da iparraldean, hegoaldean baino. Hainbeste banalizatu da ogia, kalte egiten digula. Osea, sortzen den egiten den gari mota oso ona da makinentzat, eta ogia azkar egiteko. Osea, ogi merke bat egiteko garia oso ona da.
baina lizeritzeko zailagoa. Eta gure hipotesia da, ogi hori jaten dugulako, asko jaten dugu, batez ere, hegoaldea, ogi asko jaten dugu, baina nola ogi gluten berezi edo luzeago edo lizeri gaitzagoa den, arazo gehiago ditugu lizeritzeko garaian. Eta gure hipotesia da, variedade zarroiek erabilizkero eta hemen, okindegian, fermentazio luziak eta astiro, aurre lan hori inezkero, lizerik eta lan hori inezkero, osasungarriagoa izango dela hori. Ordan berreskuratzea da, lehengo zaharren jakinduria, gaurrengo jakinduriak lotu, eta ia gauzak hobetzen ditugun pixka. Hori, eta gaztari dagokionez, gazta egiteko, esnea behar da, eta esnea egiteko, dauzkatzue ardiak, ez da? Artzaina, erorduen ere, zara? Nik neburu artzaina, baina gehiago basarritar edo laborari edo tzat daukate. Osea, nik guzti ardiak basarriaren osotasun baten. Artzaia gehiago da, ez horretara bakarrik dagoena. Bai, osotasun baten, eta osagarri bat, ezinbesteko osagarri bat ingurunea kudeatzeko. Orduan, bai, artzaina, parte baten, baina gehiago basarritarra. Eta hartalde hau da ze harreman sortzen da, ez da? Animaliekin, nola, ni oso ardizalea naiz, naiz eta asko gustatzen zait honetaz galdetzea, honi buruz galdetzea. Ni biologoa naiz. Hori da. Eta biologiak zer ematen du perspektiba bat, ez? Basarritarraren perspektiba da batetik, baina biologoan bestetik. Horren, hibrido bat naiz, hortan. Biologiak ematen du, igual, kasu honetan biologian barruan, ekosistemaz, lotuko nuke ekosistema, gaur egun ekosistemak hitza hainbeste erabiltzen da lekuz kanpo askotan, baina ekologoa. Orduan, kasu honetan, ardiak beharrezkoa dira baserrian, belarrieri eusteko. Sortzen da sinbiosi bat, ardia eta belarren artean. Idealia izango ezake, gizakiare tartean sartzea eta laguntzea horretan, ez? Batzutan, harreman ona da, eta horrean, eta bat egiten du mitoarekin, ez? Idealizatu da daukagu, ez da euskalduna. Artzaia, lurrarekin bat, baina horren influentzua da, baita ere, eta ez da igual politikoki zuzena izango dena, baina nekazariak naturarekin borrokan dago baita ere. Basoarekin borrokan dago etengabe. Basoak indarra handia du, eta utzi ezkero, basotuko litzake udana, sasituko litzake dana, ez? Orduan, bai, harreman on badago, harreman simbiotiko bada, osea, nik eman eta jaso, haiek ere beharra dute, baina batzutan borroka ere, bai, arkumeak entzen diotenean ardiari, kexatu iten da. Hor ez dago baitasun harreman, harreman bortitz badago, pixkate bortxatu egiten dute, hori izan beharra dago. Hori izan behar da baita. Uste duzu, haitu gehaz da, leheno, gaur egun ez dela ohikoena, ez da, baserritik bizitzea, nahiko baloratzen dela baserriko lana lehen sektorearen ekarpena. Ze pixua badakigu ez dela handiena? Inola ez. Hor, badago aspaldiko kontua dira, baina urte asko dira, baina idatzi nuen artikulo bat esaten ari ginela atera zen, eta hori bat, debaldeari ginela lanian askotan baserritarrak zeratik, bai jendien bendira aizialdirako erabiltzen duenean, edo jakiak gaur egun jendia ez da ados egongo, baina hor sartzen dugun lan eta esfortzu egin konparatuta oso merke dago. Osea, guk ogia saltze konbentzionala baino garestixo dago, eta jende bat bildurtu egiten da, atzeraka, hainbeste, baloratuko bale ganoraz, kontatuko balitz, behar da bezala zelan dakarren horrek, kontatuko ginen, debalde
ez, baina iaia opari erregaloa hirela lania sarri askotan. Gero bestalde dagoz, daude diru laguntzak, eta horre sartu gaitezke egurrian, baina fikzio bat sortzen du diru laguntzak, batet Europa ez dozen diru laguntza desente, batzuk asko jasotzen dute, beste batzuk oso gutxi jasotzen dugu, eta horretan da fikzio horretan, baserritarrak sartzen du oso merke bede produktu bat, diru laguntzak konpensatzen da nolabait, eta horretan alako, ez da autoengaino, bere burua ez da reala, fikzio baten moduan bizi gara, ez? Diru laguntzen kontuarekin. Horreintzen ez dozuna, ogi hori edo ogi merke hori edo etxuga edo tomate merke hori horreintzen duzuen momentuan, horreintzen nahi zara atzetik zergabidez. Orduan, bere garaian erabaki izan Europan politika hori hartzea, garaiatako itunak zirela medio, baina horrek ekarri du baserritar txiki asko desagertzea eta gero eta baserritar gutxio gelditzea. Kalea eta baserriaren arteko haustura handia dago? Gaina Eibarren oso nabarmena da. Hori nabarmena da, etena. Eten hori nabarmena da. Badago, jentiak baduka, igual, simpatia... Baina Euskal Herri osoan ere, baina Eibar oso urbanoa da, oso hiri da, mentalidadez, Eta hori baserritarra bertan bizi darren, urruti bizi gara. Eta ez fisikoa, ez da? Ez fisikoki ez. Guak egan pikat hibridoa gara hortan, ninot bietan hankabatan eta bestia hemen, eta baina baserritar betiko tradizionala ikuspegi, lehenko ikuspegikoa, Ibarren kaserua ziren, dira. Eta plazara joaten den baserritarra, kaseraz. Ibarko aberazkiruen ezakera. Piskat mingarria sortatzen da, eskotan. Eta aipatu dugu hori kontsume ereduarekin ere guztiz lotuta dago, ez da? Gaude etengabeko hartu bota, hartu erosi, merke hori dana, ez da? Hor pixka bat, hausnarketa asko egiten duzu horren inguruan, oinarrian, hemen dago, ez da? Baita ere horren elikadura... Hitz handitan izango da, baina sistema kapitalistan sartuta gaude. Eta, karo, hor konsumoa da sistemari eusteko oinarria, dirua mugitu egin behar da. Eta, karo, mugitzen ez bada, ez dago tartekorik, edo tartekoak ez dira azetzen, orduan, nekazaritza ere testu inguru sartu da. Salbuta, gu bezalako hippie batzuk zeintzuak gutxi gastatzen dugu, gutxi erosi, gutxi zertu, eta, kontraste egiten dugu, pixkate hippia gara, sentidotan, ez? Nik, pixkat saltu ingot gai batera, baina nik uste gazte jende antikapitalista bat somatzen dute, gero eta gehiago Euskal Herrian, ez? Eta horrai dira pixkate gurasoekiko, zilborrestea, gogoren zilborrestea eten nahian, eta nik, esan monik, aitak keri pixkate egin da, batzuk ez duela gai ondo hartuko, baina gaur egun irautza egiteko modu bat eta gurasoekin etetzeko modu bat lurretik bizitzea dela. Ze politia gaina, irautza hortikan, ez da? Bai, eta bere guraso funtzionario, edo langile goi mailako, edo horrekin... Bai, hausteko. Lurrera, hartu lur busketa bat, eta lurra oso eskarronekoa da. Oso lur ona dugu. Eremu oso emankorra ditugu. Eta gutxikin, eman imia zaion eski, baina lehenengo eman, gero hartu. Zuk esan dizu, hippie batzuk zaudezte, baina hippie horiek lotuta eta elkarlana badukazue? Bai. Ze garantzitsua, ez da? Eskerrak horretxe. Bai, gutxi ziren arren joera badugu. Eta baserritar beti izan du joera hori, ez? Bakartasunetik, eta oso fizikoki ere bai, ez? Langintza isolatua izatetik, gero premin etortzen da. Elkartzeko premin etortzen da. Eta bai, elkartea, kooperatiba, sindikatuak, zoritxarrez, hor ere, aipatuko nuke dugun arazoa askotan komunikatzeko, gatazka konpontzeko garaian. Zailtasun dutugun gure ideiak ondo azaltzeko garaian. Hor,
badakau zama bat lehendik, eta basarrietan inun baino gehiago, ni askotat, basarrietan lupa bezalako bat, kalian ikusten ez dien gauza asko, errez ikusten dituzunak, eta bada autoritarismoa, agintekeriaren, hau da, basarrietan batek agintzen zuen, eta danak isilik, eta arek esaten zuena egiten zan eta kito. Karo, gaur egutu bali horrek, eta horren krisia etortzen da, familietan, elkartetan, kooperatibetan, sindikatuetan. Karo, hitz egin behar da, adostu egin behar dira gauza, negoziatu egin behar da, eta ez dakigu hitz egiten. Ez dakigu hitz egiten ondo, ez dakigu gure ideak ondo adierazten, matizekin, nabardurekin, eta horren gaizki ulertua sortzen dira, eta triskantza bat. Behatzen dut ikasten egin gara. Hori da, hobetzen, ez da, ari zarete? Baina, ondo gaizki pasata gero. Nik adibidez, neko gaizki pasatu nebane, bizkarra eukigen nuen, nik asko maiten nebane, bokaura, sindikal gintzan, ekazaitzen, azarretu ginean, eta ateren ginen talde bat. Zaila da, eta, bueno, pena txiki bat badut hor, ez genuen lortu adostasun hori aurre egiteko. Eta hau dana, elkarren artean, baina baita ere jendearen gana iristeko ere, zuk erabiltzen duzu beste bide batzuk ere, eta kitxon ere idazten duzu, sare sozialak erabiltzen dituzu, hori ere, zure bi hankako ezaugarritako bada, ez da? Premia bada. Lehen esan duten buru kansazio hori, hausnarro hori bota egin bihar eta partekatu egin bihar, eta kontrastatu egin bihar, ez? Eta hemengo egunerokotasunean ordu asko dira bakarrik. Edo, aizpeakin, edo seme alabakin, baina gero dia, basari askotan lan mekaniko asko, ordu asko itxituzunak bakarrik, orduan matitzu, aukera. Nei joera, berezko joera da, buelta batzuk ematea, eta gero ondo etortzen da, holako sare bat, nahiz eta, bueno, letxitxarreko jende asko egon, Twitterren batez ere, eta itxusikeri asko eta askotan azarretu, baina, bueno, garrantziak kendu eta aurrera, ni gustora aritzen naiz. Leheno aipatu duzu bukatzeko galdera bat, badukazuela erronka hori, ogia eta bertako garia eta bertako galera egiteko, geratzen zaizu hori da oraingo erronka, edo badaukazu besteren bat ere hor betetzea gustatuko litzaizukena? Momentuz hori dakau. Da nahikoa. Eta nahikoa. Karo, lortuko bagendu, bez? Pauso dexenti egingo genuke, asko esaten digute, bueno, zoazte, hemen garia, hemen ezin da garirik erain, eta nik konbentzitu dena dago, baietz. Atlantiko eskualde, Inglaterra baten, Frantziako Bretañan da garia egiten da. Hemengo klima antzekuarekin, hemen dugun arazoa da lurrik eza. Eta aprobetxatuko nuke, hemenik lur jaben bat badago, presto egongo litzakena horta guzteko eta alokatzeko edo tanalakua, tratu egiteko, prest. Eskaera horrekin, horrela bukatuko dugu elkarrizketa hau. Enrique, plazer bat izan da, eskerrik asko, zure hausnarketa eta hausnarkeri guztiak hemen zatitxo bat behintzat gurekin partekatzeagatik. Eskerrik asko eta laster arte. Zuri eskerrak. Zieran eukio hori zidez. Eskutuan. Eta duzkazu bi, bale? Bikatu dira. Bagoitzean hiru galdera. Noiz bat gutxietzi zaitu modernoren batek baserritar izateagatik, agian nik moderno baino gehiago, moderno aberazkiluak. Igual aberazkilo, baserritar izatiak, pasatako ofizio bat modua, edo, lehengo kontu bat, antigua lekua, baliteke, baina ez dia asko izan, ez dia asko izan. Zerk eragiten du gehiago zure lanean, eguzkiak edo ilargiak? Eguzkiak. Eguzkian mende gaude, batez ere argiak eukitzean, eta etxean ahalik eta autosuficiente izatea nahi baduzu, eta etxeko belarrakin negua pasatzen nahi baduzu, eguzkian mende zaude. Eta berez eguzki begian bizi gara, leku egokian, eguzki faltarik ez dugu,
Baina adibidez aurtengo uda desastre izan. Eguzki gutxi izan dugu eta garia eguzta galdu dugu. Badakigu artzain bati hau galdetze ez dela oso ohikoa, baina zenbat argi dituzu? Galdetu erantzungo dut 100 baino gehiago eta 200 baino gutxiago. Egunerokoan benetako segapotoa erabiltzen duzu edo bestelakoa? Segapotoa ebilitan nago ni, benetakoa. Aipatu dut oso basari tradizionala izan da gurea, eta nik belarretan baino, garotan eta otea mozten ibilitan nago, gutxik ezagutuko dute tresna hori, ota segarekin. Ota sega da sega txikixeago bat, eta egokia, otea jotzeko eta garoa jotzeko. Noiz sentitu zara argi beltz? Ni harro nago nire ofizioarekin eta uste dut parte baten horregatik parte hartzen dutela, bai idazte artikulutxua noizean behin izkaten didatenean edo sare sozialetan. Nik uste dut baserritarrak beretik plazan parte hartu behar dugu. Eta hitz klabea prestigioa da. Ofizioari prestigioa eman behar diogu. Eta prestigioa emateko parte hartu behar da, ekarpenekin behar dira. Bai gure sektoreko arloetan eta bai kiroletakoan, politika gintzan, bestelako gai sozialetan gure iritzi eman behar dugu, guretik. Eta hori argi beltza ez, nahi sentitu. McDonald's edo Burger King, ez dakit zein den aldia. Ni Eskoziarren aldekoa nire eta McDonald's sonatze dit Eskoziarra, hola aukeran eman ezkero, McDonald's erako nintzake. Goziak hil nagoen momentu baten, ez da?